guapo. Ez daukat hitzik. Ez dakiz esan, asteburuan bizitakoari buruz. Ez daukazula hitzik. Bez? Ez daukazula hitzik. Mesedez, sartu bidea. Sartu bidea. Bertsoa dabilkigu, berak garabiltza. Dabilkigu, garabiltza. Hombre, ibili, nik bertso hori aditz trinkoak errepasatzeko erabili nuen. Ez da aterako azpeitien eta esan lagunei, i, parranak garabiltza. Ez diko izango, ez da? Amurizaren iztegi errimatua errepasatu duzu goiti bera. Berko nik ego, baina ez dira errepasau. Azte dutare txapelketi, baina ez dira errepasau. Sei hilabete plazetik gaztetxera prestatzen. Hombre, sei, ez ama bi. Urte bete osoi pasai. Baina, zeinen kazetariona kontratatu dugun. Sekulakoa, ikaragarria. Gure programarako oberik etzegoen. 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 Ez etzegoen. Baina ez gara horretaz hitz egitera etorri. Plazatik gaztetxera hitz egitera etorri gara. Ta zer da plazatik gaztetxera? Ba, Euskal Herriko zazpi gaztetxeen artean antolatzen den bertso lehiaketa bat da. Aste honetan Sora Luzen eta Mutrikun izan gara, eta atorren asterako ere egitarau zabala dugu. Baldak zitu nora joango garen, Jokin? Nora joango gara? Ba, Elgoibarrera, Eibarrera, Debara, Antzuolara, eta Ekainaren amairuan, Markina Xemengo gaztetxean egingo den final handian ere izango gara. Hau da, hemen bertan. Eta zertan ari gara hemen? Topatu, web telebista bat sortu du, ba, saio guztiak banamanan errepasatzeko, barre egiteko eta komentatzeko. Eta bueno, gehiago luzatu gabe, hauek dira aste honetako protagonistak. Asier eta Adur, ideiei zukua atera nahian etorri dira. Lortuko aldute. Maialen eta Jon, Elizako korotatik zuzenean etorriak. 2, 3 eta 4 ahotsetara ere badakete kantatzen. Aitor eta Aitor, sekula platerik puskatu ez dutela dirudien arren, ala ote da. Zopatzu! Yeah! Eneko eta Maji, gora begira egoteko hondartzara joatea hobe. Asier eta Aitor, begiradek ematen ote dute punturik. Araz eta Gorka, de dio, irten dira azkenen gabiritio. Imanol eta Imanol, kimika asko duten bi fisikari. Pozik! Eneko eta Malen, horrelako saio potolo bat egingo aldute. Mil kolorau! Oste horreneko! Berrotamar azpi! Mila Malen! Iruren lurri! Zazpiru noitor! Berrotamar rudane! Iruren pollo! Nerea? Jokin? Bertxo saio bat zer egin hasten da? Ba, agurrarekin. Agurrarekin? Txio batean igual etzen kabituko, baina bere mezua ondo txiokatzea lortu zuen txilinek. Txi. Gaurre puntual hasi bihar deu kanari asko orduan. Zen naiz txan-txan gorri ba, izan banintza moduan. Ta bertzolari profesionalak, zazpi zapelaitz onduan. Baina gauza bat alde daukata, eukizazute kontuan. Nere kaiolan zabiltzatela kantula. Kaiola? Sora Luzeko gaztetxea baizela kaiola bat. Hori beldurra pasa nuena. Hainbeste mamu eta xauxar eta arratoi. Hori niko tzikara dauzkat, hainbesteko iluntasunarekin. Ezer etzen ikusten, ezer? Hau beldurra. Ikusten duzuen ez, oskurandismo haundixea dago.
momentu hontan. Bueno, mesedez, Jokin. Ez zegoen mamurik, ez zegoen kobazulo bat, ez zegoen xaguxarrik. Hori, topatuko hauek dira, profesionalak bai, baina ez dakite grabatzen. Kamara frigorifikua. Kamara degaz. Kamara bizikletakua. Zuze kamara mota zara. Kamara fijue. Kamara fijua. Bai, hemen atzien, eskutaute eta inok ikusi bezitxeko. Ei, Jokin, zertan ari zara? Grabatzen ari gara? Ba, datorren astean kontzertua dauzkagu Gaztetxean eta, ba, gizu, publizitatea egin barra dago. Bueno, Txilinek esan duen, bere etxean jokatzen zebilela izan ere Mutrikukoa bertakoa da, eta bere egoera berean zegoen baita ere Eneko bere Txinaga, baina Soraluzen, bera Soraluzekoa delako. Txilinek Mutrikun publikoaren saria lortu zuen eta horrela pasatu zen buruz burukora, eta Eneko, ba, bueno, ez zuen irabazi eta publikoaren saria ere ez zuen lortu. Baina badu truko bat, nahiko efizientea dena. Talan bat gehitu nahi dut, bat posible dela, bertxotako ardura. Ha. Jokin, ze moduz ikusten duzu Enekone ideiak estutzeko makinia? Bueno, batzutan minitxeno, baina entzen dira zideiak poliki-poliki, eh? Igual berak buru txikiagoa dukiko dau, edo ondixegoa? Gogorragoa, igual. Baina hau guztia ez ditzake posible izango, ez kantatzea, ez bertso erdian gilitzea ez ezer, atzean sekulako antolakuntza egongo ez balitz. Afaria prestatzen, gaiak pentsatzen, maiak jartzen, bueno, denetik jende mordoa mugitzen da Plazatik Gaztetxeran. Antolakuntza. Euskal Herriko gazteria ze ondo antolatu dagoen, ze mori barra eta baso eta mantel eta maita dana prest. Ederra faria prestatu zuten. Ederra faria, emozionatu egiten ez. Emozionatu egiten ez. Zerako, kubierto eta plater eta... Begira, pertsolariek ere kontuan hartu zuten. Majoa falduzeku ensaladarekin, ondoren pechugea tomatearekin, aurreskolan dituzten kubiertoekin, aurreskolan dituzten kubiertoekin. Emozionatu egiten ez, bertso hori entzuten. Niri ere gustatu zaite, ia esan nola uztartu duen doinu solemne hori, ez, hain aitormen diluzaren doinu sakona, eta gero ze Iker Zubeldia bapatean, ez, azken puntu hortan, hain txistoso eta txisposo, basarrik ere garai batean ohitura hori zeukan. Baina, Nerea, horiek inork ez ditu ezagutzen? Nola ez, ez? Horrek ez dira Plazatik Gaztetxerako jendearen erreferenteak, ze aitormen diluzeta ikertzu beldiota, ze hori ez du inorek ezagutzen. Eta zertara joaten da jendea Plazatik Gaztetxera? Idea ikerez, ez haute supertolarixetako baten bat? Ez. Meko maile eta... Eta... Hor galditzen gara. Zakit, beste bat da Azpiazu. Zera ditzen da, Ander Azpiazu edo gabe bat emat. Gai jartzei izateko oso landua dauka bere papera. Zan egisa zein ikuste etorri zeate? Ez, benetan. Amientea, amen. Benetan, baina ez. Noi pentsatzen adiek imienea korratzen. Ez baina hori bostorri pentsatzen ezatako enaia korrauko. Gaztetxea lepo beteta eta hainbeste publiko jatorrekin eta hainbeste txalo jo eta gero, publikoari ere arreta jarri beharko zaio ba. Euski baietz, bertsoa ez telako ezer publikorik gabe, hau da, interkonexio badago bi aldeen artean, ez, biluzi zaude holtzan, baina eurek jazten zaituzte, hotza duzu baina epela dira, ez dakit, txaloak, bertsoaren vitamina dira azken batean, ez da, ez uste. Bai, Nerea. Horregatik, aurkitu dugu gure asteburuko fanetan, fanena. Imaginatuta segituan, handeakuak endo nitu. Iman ontsi, jenek barantekin,
Izoka honek bezala zue, kontzientziak iko zaitu. Bueno, baina, bertxoren materia ikusi beharko dugu, ez da, web telebista honetan. Nik gogoan geratu zitzaizkidan Mutrikuko hamarreko txikiko saioko pare bat bertxo, Imanol Uriaren eta Gorka Maizen artean. Hamarreko zer? Imanol eta zein? Ni, ez da, ni agian tragoren bat hartzen egongo nintzen. Agian, bai. Imanol kotxean zijoala Gorka Afrikararekin topatu zen, dedo egiten zegoela eta hartu egin zuen kotxean. Eta bueno, kotxeko elkarrezketa edo batez ere despedidako elkarrezketa zen beraien gaia. Bide ertzean zeunden ni gana begira eta nik pentsatuko dut hartuko dut tira kotxean eramanda oso urrutira oso gustora heldu gara gabirira bidaiona izan da 20 euro dira bidaiona izan da 20 euro dira oinez luzegia gendun karretera beti alamabile batetik bestera bere kotxen hartu nau baneuken aukera gaur 20 euro eskau posible ote da gehiago ez dauketeta hartu sei pulsera gehiago ez dauketeta hartu sei pulsera. Bai, nera, bai. Ametxetan nengoen, beste lastanta hierta, xamurtasun eta bertxolariak ere, elkarren artean goxo-goxo zebiltzala. Erromantizismoa zegoela euren artean. Ez dakit, ametxa zer-zergatik izan ote du? Ez da ametx bat izan jokin. Nahiko material eman digute asteburuan momentu kursienen top 3 bat egiteko. Zerurik ezin liteke ukitu, arriskurik hartu gabe. Romantiko bat zara? Maite minuta zaude? Ez. Orduan, ilargia zergatik. Norentzako lapurtuko zenuke ilargia gauero? Amaia antzat. Amaia, entzun duzu. Armatxistu burruka, utzi daigun gaurkoz, eskutikan heldu. Eskutikan helduta kantatzera gato. Love is in the air, everywhere I look around. Love is in the air, every sight and every sound. Eta iritsi da, asteburuko bertxorik gogoan garriena berreskuratzeko ordua. Gipuzkoako txapelketan ere ez da entzungo horrelako bertxorik. Horrelako doinu fleksiblerik, hitz jariorik. Eneko harrateren eskutik? Eskutik ez, hankatik. Hanka luzetik. Imanol hor kalean, jarraitzaien. Latza igartzen da norek eruaten duen etxe honetako martxia. Eneko! Ene hori bertxo, hori hori hori, eneko! Unki garria, enetan! Beno ba, honezkero, honekin agurra esateko ordua iritsi zaigu,
gogoratu datorren astean ostiralean Eibarren eta larunbatean Elgoibarren ere egongo garela, topatuko mikrofonoak handik ibiliko dira, sekulako saioak espero dira, así que animatu zaitezte. Eta besterik gabe, ba, hori ezta? Hori da, eta bueno, aste honetako gertaerak medio musu bat bidali nahi dizuegu gu bezala lanean aritu zareten gazteoi eta horregatik zigortu zaituzteten hoi. Eta besterik gabe Malenen hitzekin uzten zaituztegu. Madrilera egin doguz azkenean mila buelta ta oraintxe egingo dot egoeran gogoeta torturapean eginda guzti hori galdeketa kartzela hemen zigortzen den